Ez nintzateken inoiz imaginatuko zure irribarrearen barruan egongo nintzenik. Lagun zaharrak baino ez ginen garai hartan. Zure begiak beste norbaiten ametxetan galduak, eta nik nire bidean nuen beste eskutik eutsita, baina bihotzak ez du beti aurpegiek bezala mintzatzen. Gero dena hautsitzen, zuretzat niretzat bi bide huts, eta urtea joan zen isilik minaren atzean, denbora ezkutatuz. Eta egun hartan, jatetxe batean bi mahai bakarti, zu liburua irakurtzen, nik kafea hozten uzten. Ez nintzatekeen inoiz imaginatuko hain edertasun hurbilean hain lasai sentituko nintzenik. Ez zen plan bat, ez zen asmo bat, baizik eta isilpeko dei bat, nortasunaren barrutik heldu zena. Eta ez zen sua, ez da ekaitza, baina begirada horretan etxea zegoen. Hitzik gabe eseri ginen, eta lehen aldiz ez ginen ez ezagun. Mendian elurtxe batek estaltzen duena bezala, gure iragana lasai geratu zen. Ez ziren esaldi handiak behar, ez da promesarik, bakarrik elkarren aurrean egotea eta arnasa konpartitzea. Ez nintzatekeen inoiz imaginatuko hain edertasun hurbilean hain lasai sentituko nintzenik. Ez zen plan bat, ez zen asmo bat, baizik eta isilpeko dei bat, nortasunaren barrutik heldu zena. Eta ez zen sua, ez da ekaitza, baina begirada horretan etxea zegoen. Agian ez da maitasun oihu bat, ez da poema bat ozen, baina zure ondoan dena isildu egiten da, eta bihotzak azkenean etxean dago.